Aste honetako astekarian, ekainaren 12an ikastegietan izango den eskola txikien festari begira jarri gara, eta horretarako Imanol Garzia Landak erreportaje luze eta zabala egin du. Ekainaren 12ko festaz gain, ikastako eskola txikiaren egoeraz jardunda eta baita eskola txikiez, eta horretarako besteak beste eskolako irakasle eta guraso elkartekin elkartu da, baita eskola txikien koordinakundeko ordezkariekin, eta horrez gain Mire Mendizabal herritarrarekin, bera eskola txikiko ikaslea eta gaur egun udal ordezkaria da. Eta informazio guzti hori bildu du erreportajean. Gaiz erabat aldatuta, Igor Agirre kolaboratzaileak Peio Uiziri egin dio elkarrizketa, Aranoarra izan arren, Tolosako Frantziskotarretan bizi da, erretiratuta, eta urte luzez psikologia fakultateko irakasle izan da, eta besteak beste psikologiaz aritu da. Hauez gain, eguneko albisteak, Tolosaldea Garatzen eta Tolomendiren atalak ere izango dira, errezeta goxo bat ere bai, eta iritzien atalean bi aurpegi berri besteak beste, Eneritz Urkola eta Jose Agustin Arrieta.